Ahutsak harrotu ditu Volkswagenek Nafarroan 3 sindikaturekin, UGT, Comisiones Obreras eta CGC sindikatuekin kontratazioen inguruan harturiko akordioak. Diskriminatzailea eta gardentasunik gabekoa dela salatu zuten hasieratik ELAk eta LABek horretarako, LAB sindikatuak mobilizazioetara deitu zuen ostiralean eta besteak beste Volkswageneko errepidea moztu zuten. Nafarren 180 diskriminatzen du akordioak LABen hitzetan, besteak beste, emakumeen sarbidea ez du bermatzen lan eremura eta ez du erremintarik jartzen mahai gainean, ideologikoki egon daitezkeen diskriminazioak saihesteko. Duela gutxi sinatu zuten UGT, Comisiones Obreras eta CGC sindikatuek kontratazioen inguruko akordioa Nafarroako Volkswagenekin. Hasieratik salatu zuten ELAk eta LABek hitzarmena ustela zela eta diskriminazioa areagotu besterik ez duela egiten. Gutxi batzuen interesak babesteko erabakia dela uste dute sindikatuek. Hori salatzeko, besteak beste, Volkswageneko errepidea moztu zuten LABeko hainbat kideek iragan ostiralean, eta adierazi dute ez direla besoak tolesturik geldituko. Akordioaren ondorioez eta azpiko interesez mintzatu da Aitor Elizalde LAB industriako kidea. Lehenagotik edo azkeneko hamarkadetan kontratatzen aritu den bezalaxe kontratatzen jarraitzeko akordio bat dela. Hau da, diskriminazioan oinarritutako akordio bat dela eta horren baitan emango direla hemendik aurreko balizko kontratazio guztiak ere, bereziki bi esparrutan dela, diskriminazio sindikal ideologikoa eta baita ere emakumearen ikuspegitik ematen den diskriminazio guztia. Bereziki esango genuke bi interes daudela, batetik interes sindikal argia eta da Volkswagenen zuzendaritzak kontrol soziala ezartzeko neurri bat badela hori. Eta badu beste bertiente bat haitz garrantzitsua eta da bertiente politikoa. Nafarroan deno dakigu, azkeneko hamarkadetan, transizio azkeroztik, eremu politikoan indar sozial politiko egon diren, batzuk aldaketaren aldekoak izan garenak eta beste batzuk berriz lehenagoko edo gaur egungo erregimena ordezkatzen eta irudikatzen dutenak. Zer bilatzen da eremu politikoan? Kontrol politikoa izatea lantegietan ematen den kontrol sozial horrekin. Sindikatu sinatzaileek iraganeko gobernuen babesa izan dutela gogoratu du eta LABen aburuz, egungo Nafarroako gobernuari ere dagokio neurriak hartzea. Akordio diskriminatzailea izanik Elizalderen hitzetan, diru publikorik ez jasotzea adibidez. Aldaketaz mintzatzen garenean, gutxienez LABetik eta lan eremuan guk ez dugu ikusten aldaketa balizkorik olako elementuetan aldaketarik ematen ez bada behintzat, badakigu. Baita ere, Nafarroko gobernuak mirakulurik ezin duela egin, baino badakigu baita ere baduela margen handia badituela eremu hortan inziditzeko baita ere. Guk esaten dioguna Nafarroko gobernuari da jarditzan behar adina mekanismo gaur egun pairatzen den errealitate honi buelta emateko. Eta horietako batzuk adibidez izango litzateke bat garbia eta da diskriminatzen duen enpresa batek inolaz ere ezin duela subentzio euro bat jaso. Zehazteke dituzte hemendik aurrera emanen dituzten pausoak, baina ez dute baztertzen eskura duten baliabide oro erabiltzea. Argi dute, era berean, mobilizazioekin jarraituko dutela. Segituko dugu mobilizatzen, ez dugu zehaztuta konkretuki, ari gara pixka bat, buruari buelta batzuk ematen, zentzu horretan. Baina argi duguna da, tensionamendu maila eta salaketa maila mantendu baizik eta areagotu behar dugula. Garbi ikusten dugu honek ezin duela izan, LAB sindikatuaren borroka soila baizik eta Nafarroako gizarte osoaren borroka behar duela izan.